Gernika Lumoko udalak 6 etxebizitza atera dauz alokairu sozialera. Gernika Lumoko udalak 6 udal etxebizitza alokairu sozialeko erregimenean esleitzeko deialdia aurkeztu dau. Helburua etxebizitza eskuratzeko zailtasunak dabesan herritarrei aukera berriak eskaintzea dela esan dabe Gernika Lumoko udaletik. Hilean 150 eta 200 euro arteko alokairuak izango dira. Eskaintzaren barruan logela bateko 3 etxebizitza eta 2 logelako beste 3 daudela jakin arazi dabe Gernika Lumoko udaletik. Iparragirre eta Alondiga eraikinetan kokatuta daudenak. Etxebizitzak baremazio sistema baten bidez esleituko direla adierazi dabe Gernika Lumoko udaletik eta eskatzaileen egoera ekonomikoa eta soziala kontuan hartuko dela. Ekimen hau aurkestean Gernika Lumoko alkatea dan Jose Maria Gorreñok azpimarratu dau etxebizitza dela udalaren lehentasunetako bat. Bere esanetan, etxebizitza horiek benetan behar dituztenengana iristea nahi da. Etxebizitza eskuratzea gaur egun erronka sozial handienetako bat dala esan dau, eta udalak neurriak bultzatzen jarraituko dabela familiek eta gazteek euren bizi proiektua Gernika Lumon garatu dezaten, alokairuaren prezioa oztopo izan gabe. Udalaren arabera, deialdi hau etxebizitza publikoaren eskaintza handitzeko estrategiaren barruan kokatzen da, eta etorkizunean babestutako etxebizitza gehiago sustatzeko planaren parte dela esan dabe. Eskabideak aurkezteko epea irailaren 7 arte egongo da zabalik. Horrez gain esan dabe esleipena ez dela zozketan baten bidez egingo. Etxebiden izandako antzinatasuna, diru sarrerak, bizikidetza unitatearen ezaugarriak eta kalteberetasun egoerak baloratuko dabesan baremo baten bidez ebatziko dala esan dabe.